Arratsaldeon, patata tortilla bazkaldu aldezue. Gaur martxoak bederatzi ditu, tortillaren mundu eguna da. Mesedez, hori ere existitzen da? Tortillan tipula bai, tipula eztabaidak politika baino erpin gehiago ditu. Errefendura egin beharko genuke? Nik oraindik emakumeen nazioarteko egunaren ajea daukat. Ezin dugu hori aldarrikatzen jarraitu? Bai, noski baietz. Noski baietz. Milaka emakume atera ginen kalera atzo. Zapaltzen gaituen sistemari sua antolakuntza feminista gure garra lelopean. Zaintza ekarri nahi izan zuen erdigunera Euskal Herriko mugimendu feministak. Zaintza lanak politikoak direlako, pertsonala politikoa delako. Atzo aipatu genituen datuak, baina errepikatzeko modukoak dira. EAEko barne produktu gordinaren 122 emakumek doain eginiko etxeko lanetik dator. Eta datu hori ez da apenas alatu azken 20 urteotan. Emakunderen datuen arabera urrak zaintzeko eszedentzia hartzen dutenen 85,3 emakumeak direlako eta beste senideak zaintzeko eszedentzia hartzen dutenen 82,2 emakumeak direlako. Emakume migratuak ekarri nahi izan genituen gogora. Zaintza lan prekarizatuenak beraiek pairatzen bai dituzte. Cada semana nos roban amigas, nos matan hermanas, destrozan sus cuerpos, las desaparecen. No olviden sus nombres, por favor, señor presidente. Por todas las compas marchando. Elkarretaratze jendetsuenak hiriburuetan izan ziren, baina herri eta eskualde guztietan egin ziren deialdiak. Argazkiak hunkigarriak dira. Baionan 300 pertsona inguru bildu ziren merkatu ondoan. Lab sindikatu eta Planin Familial Pai Bask deituta. Festa eta aldarrikapena egin nahi izan zuten, eta urteroko aldarrikapenak berreskuratu zituzten, adibidez, soldata berdintasuna. Beste elkarretaratze batzuk izan dira, Hendaian edo Itsasun. Eta handik metro gutxitara, atzo iluntzean 30 bat Ukrainar iritsi ziren Paristik zetozen bi trenetan. Gerratik iesi. SNCF-ek Frantziako trenbide sareak ziurtatu zien bidai txartelak doakoak zirela. Xabier Legarreta Eusko Jaurlaritzako migrazio eta asilo zuzendariak adierazi duenez, Euskal Autonomia Erkidegoko herritarrak prest daude Ukrainako krisia erantzuteko. Atzo 2000 mezu inguru jaso omen zituen Jaurlaritzak laguntza eskaintzeko. Etxea eskaintzen dutenak, umea jasotzeko prest daudenak. Murmurisila, itxaso berrien bila, elkartasun, malkoen dantza izar, berrien dantza egun senti, argien dantza sare, moren dantza, andreen dantza. Migratzaile guztien egoera tamalez ez da berdina. Atzo jakin genuen, Alarm Phone migratzaileei laguntzeko telefono zerbitzuak azalduta, gutxienez 50 pertsona migratzaile hil zirela otsailaren 27an Libiako Sabrata kostaldaren parean. Ontzi batean Mediterraneoa zeharkatzen saiatzen ari zirela. Migrazioen nazioarteko erakundearen arabera, 252 pertsona migratzaile erreskatatu edo atzeman zituzten joan den astean Libiako uretan eta herrialdera itzuli zituzten. Erakunde horren urteko azken txostenaren arabera, 22.425 pertsona erreskatatu edo atzeman zituzten 2021 batean. 755 pertsona hil ziren eta beste 897 desagertu Mediterraneo erdialdeko migrazio bilbidean, munduko hilgarrienetako bat. No te dejará dormir este estrépito infinito que intenta llenar los días de tinieblas y enemigos. Una estruendosa jauría se empeña en hacer callar las preguntas, los matices, el murmullo de ojalás. Ruido de patriotas que se envuelven en banderas
confunden la patria con la sordidez de sus cavernas. Entzuten ari garen hau, Ismael Serrano, gaurko egunez jaio zen. Gaurko egunez jaio zen Madridel kantautorea, 80. hamarkadan agerturiko kantautoren belaunaldi berriko kidea. Ezaguna da bere abestietan aldarrikapenak egiteagatik. Ibilbide luzea du Serranok aurten 25 urte beteko ditu holtza gainean eta Seremos bira berezi antolatu du ospatzeko. Euskal Herritik ere igaroko da noski, Iruñean, Tolosan eta Santurtzin behintzat izango ditu geldiuneak. Egi bihurtu ez diren ametsei eskiniko die bira. Urtemuga garrantzitsua ospatzeko munduko abesti tristenaren bila dabil abeslaria. Proposamenak egin ditzakegu? Momentuz berak Mercedes Sosaren Alfonsina y el mar, Txapela Barkasen Un mundo raro, edo Luis Eduardo Auteren Al alba aukeratu ditu. Que lame el mar, su pequeña huella no vuelve más. Un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Un sendero solo de... Eskerrak gaurko egunez jaio eta hildakoek musikala egin zuten. Gaurko egunez jaio zen Ornette Coleman, Texasen, 1930ean. Saxofoi jotzaile, trompeta jotzaile, biolin jotzaile eta jazz konpositore estatubatuarra izan zen. Abanguardia jazzistikoaren sorrerako ikurra. Free jazzaren esparruan egindako berrikuntzak iraultzaileak bezain eztabaidagarriak izan ziren. Eta gaurko egunez jaio zen Lloyd Price, R&B abeslari estatubatuarra izan zen, Mr. Personality izenarekin ezagunagoa. Bere lehen diskoa da egin zuen diskorik arrakastatsuena. Jarri bietako bat, dantza egin nahi dut, libreki. Ornette edo Joy, zuk aukeratu. What more can I do? Over and over, my friend says I'm a fool. But over and over, I'll be a fool for you. 'Cause you've got personality, walk with personality, talk with personality, smile. Dantza gutxi egingo duzue gaurko doinetatik aratagoko gonbidatuarekin. Juan Luis Zabal etorri baita eta tristuraz, bakardadeaz eta barrez hitz egingo dugu 4 eletan. Eta dantza gutxi egin dezakegu gure kostaren egoerarekin. Itsasoiko proiektua ezagutuko dugu dokumental formatuan, eta hau baino zabalagoare baden forman, hori izango ditugu, gure arrantzaren, euskal arrantza tradizionalaren, eta honekin ditugun loturen bueltan, eta batez ere etorkizunera begirare, onartu beharreko erronka eta bestelakoen buelta horretan. Tira, baina sofa taldea dator gurera eta beraiekin bai ez da, Alegre-ergelarekin gorputza mugitu dezaket. Bai. Batortillaren egun zoriontsua izan dezazuela denok. Atzoko aldarrikapen feministek jarraitu dezatela bidea. Eta besterik geratzen ez daigunean, musikak salba gaitzala. Martxoak 9 ditu gaur eta asteazkena da ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Jaun Andrea gaur ez da egite estreinekoz, baina ona sartu, galtzak, zapatak, dotore, eta lehenengo gauza esan diote, zuzondo geratzen zaizun hori, eta posi jarri da, Iñaki Lasa etura, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bai, Goiuri zueri oso guapa etorri zara, eta gabardin hori oso polita da, eta bota berriak dakartzazu, eta matxo maitia eta Jose, Goiuri ez izan handia. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuen hau hemen txetorri da, 10 urte izango dituen jertxearekin, dagoeneko kolorea galtzen hasitako galtza berdeekin, zapatiak ere ez dira berriegiak, galtzerdiek izango dute zuloren bat, eta galtzontzioek, ez da gitze ez naiz gogoratzen, goizean ze jantzi dudan, baina, Inigo Asensio lurbidari zaizu, izketan gor bigarren kafeak 3 eta 54 du, ez dira gutxi, arratsaldeak 4 eta 11 eta martxoak 9 hemen 3 zuekin, gozatzeko moduan urrengo 2 orduetan.
ongi etorri, bigarren kafera. Bai, Goiuri, begia aterako dut, baina Bai? azkurea latza daukat begien, eta... Bai, kontu zibili? Bai, zugustezu lako batean begia atera ezake dela? Gorritu egin zaizu behintzat? Bueno, gorritzen, gara bestelari askotan. Oien. Ez da hola tragediarik ondina, ez da? Bueno, niri txikitatik erakutsi izan didate, kontu zibiltzeko, bai behatza begietan sartzen dugunean, horrela asko mugitzen balin badugu, eta zala, ez dela oso ona. Bale, isilduko naiz? Ez, zan isiltzeko? Zuen maite dutekin abiatu beharko dugu gaurko saioa, bide batez jakin badakigu, dagoeneko baten batera iritsi zaigula, gorkak dio, patata tortilla oberenak Hernaniko txoko tabernan Iñaki nahi ezunen gonbidatuko zaitut. Ui, ziur, Hernanin daudela, patata tortilla berenak, egin dezakegu zerrenda bat, Nire maite duta da, martxoa hilabete harra dator, ole, sofa taldea, ze taldea harra dio gorkak, baina eta lehiaketa zer, ingo dugu? Ze lehiaketa? Zerrenda barkatu, tortilla bat. Nik dena lehiara eraman nahi dut. Bueno, lehia izan daiteke, saridunekin, eta... Zerrenda egin da gero, probatu, eta horrekin lehiaketa. Egia da. Bai, egin dezakegu, ze ez dakit ba, nik ez ditut probatu gorkak Nik bai, dituen eta hauek. ez dakit Hernaniko honenak diren, Hernaniko guztiak izatelako probatu, baina hau oso goran egongo da. Et, baina gorkak ez du esan Hernaniko top bat. Gorkak esan du Euskal Herriko erenak, ez da? Bai, baina Ha, ni Hernanetik hasiko naiz. bida, oso ondo, bai. Duela gutxi bat egin duzuen ontzat, elgarrizketa hau edo aipamen hau dator, gaur martxoaren 8. Gaur martxoaren behatzea. Martxoaren 9 barkatu, nazioarteko tortillaren eguna omen delako, eta hortik abiatuta gure entzule honen proposamena, baina... Lehenengo galdera, tipula bai ala ez, zuentzat. Ez. Kategorikoa. Nik ja ez daukat ezer gehiago esateko. Bale. Tipula bai, beti. Tipula beti. Bizitza estilo bezala ere. Ez dago gaizki Iñaki. Ikasiko duzu. Ez. Nik patata tortilla nahi dut. Bueno, Iñaki, ez dina zure maite duta? Igual errepikatzeko arriskua daukat horko maite dutan, baina merezi du. Da, lagun badaukazunean aspaldi ez dizula idatzi, eta zuk behari ere ez dizula idatzi, noski, eta derrepente idazten dizula, entzun dezu abesti hau? Eta goatzen den jende hori, hilabetak pasata gero, esateko abestiat entzun du lago eta zutaz goatu dala, gozadamena irutzen zait eta maite dut hori. Nik tipulari helduko diot, tipulak askorak ematen du, eta nik lagun bat egin nuen tipulari esker. Bai, hau, akaso inoiz kontatu dut, maite dutetan behintzatez, baina akaso hortik kanpo kontatu dute, akaso zoi kontatu dizuet inoiz. Behin Madalenetan neoen, espaldiko partezola parrandan, ez dakit, baina eta atzu pasazian, ez dakit, asko parrandara zegabe, eta Madalena eta jun ginen da. Eta antxe goizeko, ez dakit, lauak bostakaldea, goseak jota, ez, Iñaki, hau kontatu dizut. Oentxe bat, eta, bueno, zera, ogitartekoak prestatzen dituen furgoneta horitako batera horbildu ginen, ni eta ez da norekin egon, lagunen bat eta biluk. Eta antxe hurbiltzerakoan ikusi nuen eta ezagutu nuen segituan hilea dagoeneko urdinduta zuen gizon bat, hemen Tolosalde inguruan ere hainbat parrandetan bisitatu dudana, nik goizeko hortu txiki horietan, jota fogo parrandan, baina goxare izaten dut. Eta beti iritsi orduko eskatzen nion tipula potxatzen jarri mesedez. Eta orduan, gero begaltzion irugi arraxo lomoa eta gazta, baina zer gauza zala ere, tipula potxatzen jarri.
Eta, denbora luzea zen enuela tipua ikusi, eta gainera, ez dakit, eta gogoratzeko ere, beste jendek pasako da furgoneta batetik parranda batean, han Madalenetan gainera, ere ingurutik edo kanpo eta harengana hor bilduta, hombre, tipula potxatzen jarriko izut. Horiko, ez tegi izango. Bai, izan irusen ziten, eta zen muz, ez dakizetan entzaz guatzezan. Jofida, tipulan gati gino nik lagun bat. Eta... Laguna edo... Laguna, ez da... Gizon hori juten zen etxera gaur, pentsatzen, gaurre etorriek. Bai, zea, zeustezu, argitezun tipula zuritu eta moztu, geho, norbaitek aprotxaz ezan, beste laguaz ahorretak jongo zan, zeia moztuta zeon, norbaitek estimatzezun ura, eta ark estimatzezun, bere lanara eta tipula presteukitzea, estimatzezun hori. Da hori nintzen, ni. Osondo. Gorazu, lagun, tipula potxatzaile eta bokadillo egile hori. Jubilatuta dagoeneko aspaldizetik ikusten parrandetan, furgo farrakin. Ea beste non bain topatzen duzun. Bai, kalean edo. Bai, uste dute, ez dakit urnita, osurbil, lasarte, ardatz hortatik zebilela, baina... Bueno, ardatz, mutxu berako ardatz hortatik. Bigarren kafea entzuten ari balin batzara, gizon tipuladun jatorrura, bai datzi, beredez? Gure WhatsApp edo Telegram edo sareetara edo deitu edo nahi duzuna. Edo torri. Etorri, tatea joda, sartuta, kafea eskatuta, jarriko izuga kafea guke bai. Problemei gabe, goiuri zein da zure maite duta? Buah. Kantu hau asko usatzen. Adi, zozketa egingo dugula segituan, Maite Larburu eta Vicente Martinezentzat sarrerak ditugu, eta dagoeneko hasi behar dugu argitzen garaileak. Gaur, Maite Larbururenak zautzera emango ditugu, baina egon zaiteztea dior, eta segituan esango dizuegu, ze martxa. Goiuri, River honekin, zure maite duta ondo? Edo... Bai. Nik maite dut, Tania Berge, dala Kataluniako berdintasun eta feminismo kontseilaria. Atzo, martxoak 8 zela eta, prentxaurreko batean, kazetari batek, gizon batek, galdetu zion, galdera batzuk egin zizkion, eta galdetu zion ea, indarkeria patriarkala gizonaren errua den. Eta Taniak erantzun zion, patriarkatua sistema bada. Eta kazetari gizon honek erantzun zion, nien naiz hor... Nien naiz sentitzen islatuta esaten ari zaren horrekin, eta mi. Eta Taniak moztu egin zion, eta santzion, barkatu baino eskez izut zure iritzia galdetu. BOOM! Zoragarria momentua. Aizue, zertan hasi aurretik zozketari heldu behar diogu. Goiuri, azken abisua hemen, ze gaur 5 eta 4 inguru hortan, jakinaraziko ditugu, Maite Larbururen biharko kontzerturako, alegia, kafean zokian izango den kontzertu hortarako, garaileak nortzuk zareten eta oraindik garai zarete parte hartzeko. Parte hartzeko galdera bat erantzun behar duzue, eta galdera da, ea ze instrumentu jotzen duen Carlos Tarontxerrek. Eta aukera 3 eman dizkizuegu egun hauetan, sare sozialetan, sar zaitezkete gure Instagramean, eta bertan erantzun, ondoren sarrerak hitza jarri eta bestela, bota WhatsAppa edo Telegrama, ama. Aztu egin zaizu gure zenbakia? Nainera bat, nondik hasi ere ez dakit? 6-8. Lehenengo irurak ez eta izkiazue? 6-8. 7-2-4-4. Aha! Wow! 6-8-8-7-2-4-4 telefonoan, zuen WhatsAppa edo Telegrama, bihar kafean zokian Bilbon, orduago juri, hori ere aztu zait. 8 Maite Larbururen kontzertua da. Eta bertan, Carlos Arantzegi baterian eta Carlos Tarontxer beste instrumentu batekin izango da. Ui, ze sustua pentsatzen nuen esan egin bertan, nola? Instrumentu hori zein den asmatu behar duzue. Eta aukerak onakoak dira. Klarinete, basua, kontrabajua edota saxofoia. Beraz, asmatu behar duzue, WhatsApp edo Telegramez, baita gure storitan, azken ordua duzue parte hartzeko, arratsaldeko 5 eta 4 esango ditugu garaileak. Eta Vicente Martinezen kontzerturako ere, baditugu beste 2 sarrera, eta
Bizarrera bikoitz dauzkagu, eta Vicente Martinezen kontzertua izango da ostiralean, Donostian, Imanol Arzabal kulturetxean edota Lugaritz kulturetxean, arratsaldeko 7:00 eta bertan parte hartzeko edo bertara joateko sarrerak nahi badituzue, gure zozketan parte hartzeko, hori esan nahi nuen, honako galdera erantzun behar duzue, zein talderen kantuetan oinarritu da Vicente Martinez, bere bakarkako lana ontzeko, eta hor, 3 aukera dauzkagu, Goiuri. Bai, Ruper Ordorika, Igelaren banda, edo Oskorri. Gaur, 5:00 Maite Larbururenak Vicente Martinezenak esateko, bihar saioaren lehenengo unera arte itxarango dugu, eta orduantxe esango dizuegu nor diren garaile hoiek eta nortzuk zareten sarrera hoiek eskuratuko dituzuenak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Korrikak eta naiz irratiak egineko akordioari esker, 22. korrikako petoa, naiz irratiaren bidez eskuratu ahal izango duzu modu azkar eta erraz batean. Sartu naiz irratiko webgunean eta egin klik bertan topatuko duzun bannerrean. Laguntza 5 euro. Dirua korrikarentzat izango da osorik. Naizeko arpideduna bazara, eskatu zure petoa martxoaren 9 jasotako e-mailaren bidez. Naiz irratia, entzun, hitz egin. Munduko biztanleen ongizatea eta biosferaren babesa kontrajarriak aldira? Bestela esan da, posible alda bi aldagai horiek bateragarriak diren eredu bat. Zenbateraino gertu ala urruti gaude. Eztabaidagai interesgarria bezain luzea, izan daiteke baita lurrera ekartzeko modukoa ere. Lur horretan sartu asmoz, hizkuntzen eta ingurumenaren arteko loturaz, hartu emanaz, eta erantzukizunez arikako gara itsaso olaizola EHUko irakaslearekin. Era berean, inguruaren hizkuntzara gerturatuko gaitu Alba Kabrerak, sendabelarrek dakitena liburuaren arira Garbine Larrearekin bildu da, beraz, badugu zerrantzuna. Etxetik kanpora dabilkigun beste bat ere, bada gaurko bilgurara hurbiltzekoa. Xalba Ramirez bertaratuko zaigu Ane Rodriguezekin batera, Fridays for Future mugimenduaren nondik norakoen berri ematera. Identitatea eta osasuna aldarri, hemen dator gelditu makinak saioaren 2. denboraldiko 21. atala. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Itxasoari begira jarri behar dugu, eta itxasoari begira abiatu behar dugu gaurko bigarren kafea. Euskal Herria, kantauri itxasoari eta arrantzari estuki lotutako herria da. Maiz egin dugu, akaso honen inguruko hausnarketarik. Itxasoa gure historiaren eta kulturaren, nortasunaren, izakeraren parte izan da, baina kostaldeko herrietan garai zaharrak bizi izan dituztenek diotenez arrantza portuen inguruan sortzen den bizimodua oso bestelakoa zen. Gaur egun oraindik egunero badira, itxasoratu eta arrainak banaka eskuz ontziratzen aritzen diren arrantza ontzi txikiak, baina orokorrean teknologiaren eta garapenaren legearen pean arrain industriaren ereduak bultzata edo gure portuetako irudia oso da bestelakoa. Egunero arrantza gure gizartearen zati baten bizimoduare bada, eguneko arrantza, gure herriaren historiaren eta kulturaren zati bat ondarea. Eta kaldera batzuk suertatzen dira, gure hurrengo gonbidatuen proiektuaren arira. Nolakoa litzateke Euskal Herria arrantzarik gabe? Nolakoak lirateke gure arraindegiak bertako arrainik gabe?
eta bestelako galdera asko ere sortzen zaizkigu noski. Galdera hauek eta bestelakoak erantzuteko uste dugu jaio dela itsasoiko proiektua, dokumental baten estreinuarekin datoz segituan, baina gero kontatuko digute, egitasmo zabalago baten zati ere badela dokumental hori. Bizilur eta Ondarroa 12.000 erakundeak dira proiektunen atzean, eta erakunde horietako kide bana daukagu gaur. Gurekin bigarren kafean David Lopategi Bizilurreko kide eta Nagore Zaldua Mendizabal Ondarroa 12.000ko kidea dauzkagu gurekin gaur bigarren kafean. Arratsaldeon eta ongi etorri bioi. Kaixo, arratsaldeon. Itsasoari begira jarriko ginela esan dut, eta maiz izaten gara itsasoari begira. Itsasoa bada, fazeta askotan, sorkuntzari dagokionez, emozioen kudeaketetan ere erabiltzen den baliabidetako bat, baina bada bizimodu bat ere, itsasoa bada, antropologikoki aztertuta ere gure herria zergatik den eta nola den ulertzeko bide bat. Eta bide horretan itsasoarekiko harreman hori aldatzen doan heinean herri bat ere aldatzen ari dez, eta pentsatzen dute giro horietatik edo abiatuta, Nagore David, sortzen zaizuela, izan ginena eta harreman ura nolabait aldarrikatzeko beharra, ezta? Bota, Nagore. Bai, egia esan duzun guztiarekin guztiz bat gatozen bi elkartegera, eta garaietara begira, baina baita ere gaur egunera begira. Eta berezikin ikusten horregatik jarri garela elkarlanean bi elkarte hauek, hain zuzen ere ikusten dugulako aldaketak izugarriak izan direla azkeneko urtetan, eta azken hamarkadetan adibidez, gure portuetan aldaketak nabarmenak izateaz gain, horrek zenbait gauza galerara eraman dituela, Hala nolazuk esaten zenun ondare kultural bat badugula, itsasoari lotuta, itsas jarduerei lotuta, eta ondare horri begira jarrita adibidez hizkuntza berak galera bat izan du, hain zuzen ere, arrainen izenetatik hasita, jardueran bertan erabiltzen diren tresnei begiratuta, eta orain dela 50 urte lanean jarduten zuten arrantzale haiei galdetzen badiegu, beraiek izugarrizko hiztegia dute, baina gaur egun adibidez, gurera etorrita eta bertatik bertara portuetan galdetzen baldin badegu, segurazki hizkuntza horren ondarea galtzear dago kasu askotan. Bai tresneria bera erabiltzen ez delako, bai arraiak berak ere eskuragarri ez ditugulako, eta hori ere galtzen ari garelako. Askotan, arrantzaren inguruan ahazten zaigu, akaso beste gure elikaduraren fazeta batzutan askoz txertatuago dauzkagun diskurso batzuk, ez? Barazkiak garaikoak behar dutela, tomatea ez dela ona, ez balin bada garai konkretu batekoa eta bestelakoak, eta hor bizimodu osasuntsuagoetara begira, eta raiarekin badirudi David buruan sartuta daukagula edozein momentutan edozein arrain jandezakegula, eta horrek behar duela horrelako tarifa plana bat, venga. Badator urte guztian zehar, berdela eta beti ez dela horrela, ez? Eta uste dut hor pedagogia asko daukagula egiteko, ez? Bai, hori da, eta hain zuzen, nik uste horregatik uztartu edo bentsate batu gara hain eroso, hain gustora eta hain ondo Ondarroa 12.000 eta Bizilur. Zeren azkenean Ondarroa 12.000 gehiago bultzatzen zuen artisau arrantzaren jarduna, itsasoaren konserbazioa, bestelako gehiago kostaldeari begira, eta gu Bizilur moduan beti likadura buru jabetzaren paradigmatik abiatuta, ikusten genuen hankamotz geratzen zitzaigun diskurtsoa itsasoaren hankaz geneukalako. Eta bereziki, horregatik gerturatze hori suertatu zen bi erakundeen artean, eta hori da zuzen bultzatu nahi dugun beste eztabaidetako bat. Zer gertatzen ari da gure tokiko likadura sistemekin? Zer gertatzen da gure arrantzaleen herria elikatzeko funtzio sozialarekin? Eta horren barderatuta daukagun beste diskurtso batzuk, elikadura buru jabetz, agroekologia, tokikoa eta hori, zer gertatzen da itsasoan beste herrietako itsasoak ustutzen gabizenean, ezta? Eta, hori da mahai gaineratu nahi dugun beste eztabaidetako bat.
Beste herrialdetako baliabideak ustiatzearekin ere, pentsa zen eztabaida eta ze hausnarketatan sartu gintezken eta zer gabiltzan egiten, ez? Eta, bueno, gaur egun bizi ditugun gatazketatik ez hain urrun ere, badira, ez, ustiapen horietatik eta ezin ulertzetik gurea konsumitzetik bizitzea badela eredu bat, ez? Dokumental bat osatu duzu, bi elkarten artean, eta dokumental horren trailerra atzu ikusi genuen, gure entzulek ere entzun eta ikustea nahi dugu, bideo deiezari zaretenok, streaming bitartez jarraitzen gaituzenok ikusiko duzu, baina entzute hutsak ere balio du, konturatuko zarete, dokumental honek biltzen dituen testigantzak eta egiten dituen hausnarketak ulertzeko. Ikusi eta entzun aurretik, esango dizuegu Donostiako akuariumean izango direla ostiral honetan, martxoaren 11 arratsaldeko 7etan, eta datorren astean, martxoaren 21ean, hori zera izango da, igandea edo astelena, ointxe... Igande, ez da? Astelena. Astelenean Bilborroken izango direla, arratsaldeko 6:30. Gero gogoraraziko dizkizuegu datak, baina esan da bezala, entzun eta ikusi itsasoiko dokumentalak kontatzeko duenetik, zertzela da batzuk behintzat. Tu largues les amarres du bateau et tu laisses la terre derrière et tu t'en vas en mer. Et la mer, c'est un horizon immense qui s'ouvre à toi et c'est un peu une aventure qui commence. Ni lehenengoko gunin junitzen nire eta astuko sekula beze, bajatzen zara mendik porturua ez da sartu maporea urten amendik eta islan ja, baina lau metroko latuak. Agarra barandia, lau bost ordu bertan, barandia agarra da soltabez, mobilu bez, ja, egun bustizian, da hori xo, gomintxoka, olatua, galetik, plas, blin, blada, bertan. Urten, sartun barruea hondi bertan, leku berdinean. Lehenengoko guna oso txarto pasan ema, baina bueno, gero trae, urrengo guna antik, ostera be. Egon naiz 32 urtean arrantzan, eta konturatzen ginen, lehen egunero edo, harrapatzen balin bezen duen arrain kantidade normal bat, ez da gitzo 20 kilo, 30 edo 50 kilo, denboriakin egun batzutan esen du lehizea harrapatzen. Eta konturatzen hasi ginen, arrantza sistemak eragitzen nahi da hau gero eta arrain gitzio harrapatzea. Ondala urte zingila itxasora da arrain asko atrapatzen duen, edo ikusitzen zan bizia dola itxasuan, ez da txorizape bai koplak eta bin, da honik jute zara da eta como hilja modun da dana. On dirait qu'il y a comme une espèce de volonté politique d'écœurer les petits pêcheurs artisans et de les faire abandonner la pêche, de manière à ce que les quotas reviennent uniquement dans les mains de la pêche à grande échelle. Bon, enfin, c'est mon sentiment. Eta gero esateko osasun eskasa da gaula, jentik ez. Ugan ejatzen dugu pizzas, comidas procesadas, comidas de no sé qué, no sé cuánto, no tengo tiempo para cocinar. Llego tarde, nire pirratxonatik neure arte danak arrantzalik esan dira. Alde bisitatik. Eta nirekin galtzik hori gauza tristia. Baina, besteik esparo Hortxe, hausnarketa sorta eta, gorputzean sortzen du, David, Nagore. Halako estandatxoa, ez? Ez dakit, alarma dei baten moduan ere uler daiteke dokumentala, Nagore, eta birplanteatzen ditu gauza asko, ez? Bai, nik uste garbi azpimarratzen ditula gaur egungo gizartean ditugun hainbat eta hainbat arazo arrantzari begira. Konparatu daiteke beste alor askorekin, noski,
baina, bueno, guk atal hori nahi genuen mai gainean jarri, eta hausnarketa hori pues, kostako herrietan eta Euskal Herri mailan hausnarketa hori zabaldu. Bintzat, galderak hor daude, oraintxe arrantzalde ikusten genuen esaten, hola dago gauza, eta airean geratzen da, hola dago gauza. Ordan gure aldetik, nahi genuena zen, hausnarketa ematetik haratago, nolabait, norberak hausnarketa horren ondoren, zertarako prestutasun hori edo adieraztea. Beti esaten dugu jo, eske hola daude gauzak eta listo, ez egin ezingo bagenu bezala. Eta guri iruditzen zaigun gauza asko bideratu daitezkela norbanako eta eragile moduan, eta gero beste asko noski zuzendu behar direla dagokion lekuetara. Zakit, seguraski Davidek ere hori nerekin batera luzatu dezake gaia. Baina, bueno, printzipioz, hola, motzean esateko, da gure eskudagona, eta askotan gure eskudagona gaur egungo sistema hauetan, eta globalizazioaren barne bilketa horretan Euskal Herriaren bertan barruan dagoelarik, pues, bueno, zer dago gure esku, eta egunerokotasunean egin dezakeguna. Orduan, iruditzen zait, dokumental honek nolabait hori gerturatzen diola ikusleari, eta gero norberak hartu behar ditula, hartu beharreko erabakiak hori aurrera eraman ahal izateko, da bere erabakiak aurrera eraman ahal izateko. Eta uste, hor gure aretxoa edo arritxoa jartzen dugula bide horretan, baina gero badaudela beste hainbat bide jorratu behar direnak. Eta horiek ere ez ditugu noski alde batera utziko, eta hor jarraituko dugu. Zaki Daviduk geixo zabaldu nahi duzun hori. Bai, azkenean interpelazioa nolabait ere eragile ezberdinetara egokitzen da dagokion ardura mailari, ezta? Osea, alde batetik itaondo egiten dotza honek dokumentalak eroslei, esan ez, bueno, gu zu kontsumitzaile modun ze elikadura sistema bultzatzeko presagoz. Baita ere instituzioak bera, gaur egun ezagutzen ditugu bestelako elikadura bultzatzen dituzten hainbat proiektu kolektiboak, badaude kontsumo kooperatibak, dendak, ez zaigu hori arrotza egiten, baina ze gertatzen da arrantzarekin, nola gerturatzen dugu, nola gehitzen dugu hori guztia, eta gero nola ez, instituzioek, azkenean boterea daukaten enean eta regularizatzeko ardura daukaten enean, zer egingo duten, adibidez, eguneko artisau arrantza hori gure portuetatik desagertu ez dadin, ezta? Gero industriala badakigu bermatuta daukala bere etorkizuna, baina benetan prest gaude herri moduan arrantzatzeko arte horiek eta modu hori desagertzeko? Ni neu, Euskal Herritar zume baten modure, ez nago prest horretako, eta hau da, behintzat gure ekarpena hau saiestu aldera. Gogorarazten zidan hausnarketa honek guztiak, hemen gure bigarren kafearen laborategiaren ondoan bada gastronomiaren altxor txikitxo bat, ama jatetxea, Tolosan, eta amaren kartan menua oso da personalista, alegia, gauzek izena abizenak dituzte, hau eta beste, hau hemengo baserriko piperra hutsarekin, porru hauek ez dakit nondik dakartzagu, eta Olagarroa Manuela Olagarroa da, Manuela izeneko emakume batek arrantzatzen duelako, eta orduan gertadak izuke maiz, Juan, eta Olagarrorik ez daukagu, Manuelak ez du Olagarrorik ekarri, edo Manuela ez da itxasora atera egun batzutan, orduan ez dago Olagarroa. Eta horrelako goza txikiek ez, ulertarazten digute konsumitzaile soil bezala, ostras, egia da, hemen badago zaintza bat eskaintzen den horrekin, eta zaintza hori, zaintza kate bat ere bada, zaintzen da arrantzalea, zaintzen da ekosistema bat, eta zaintzen dira gauza gehiago ere ez. David, Nagore, esan David bai. Manuela itxasontzi baten izena da. Itxasontziarena da, hori. Arrantzalea, eta proiektu honekin ere berarekin maiz egon izan gara, eta Olagarro sopa hori probatzeko aukera izan dugu, eta hemendik bezarka handu da derarentzako, baina, izue jakin dezazuen, Manuela izena nondi datorren. Ondo da. David, Nagore, dokumental osatzerakoan, badakit, entrevistaren horretik David bera kontatu didalako, testigantzak biltzea ere ez delain erraza izan hitz egin nahi zuten arrantzale horiek topatzea, ezta? Ez, egia esan da, zaila izan da. Batzuk, askok, azaldu digute, ez zutela hitz egiten agertu nahi, ez zituztelako hautzak
arrotu nahi, eta uste zutelako, beldur ziren. Haien testigantzarengatik, ia norbait edo baton bat, minduta sentituko zan, edo auskalo zer, eta ia esan da, ekoizpen prozesua, zentzu horretan, zaila izan dela, bai. Zaila izan dela. Inkluso gertatu zaigu batzuk, baiezko esatea, eta azkeneko momentuan, esateko gutxi, nahiago zetz. Orduan, horregatik, asko eskertua batez ere, Jonathan, Fran eta Anemariri, ezta? Ze hor azkenean sektorearen ahotsa eta aurpegia jarri dutelako. Aldiz Nagore esan daiteke elkarlanean aritu zareten honetan, laguntza, jende askoren babesa, proiektu kolektibo bat osatzeko berori, bai izan duzuela itsasoiko dokumentala osatzeko eta hori dela kaso, ez dakit egitasmo guztiaren alderik leun edo ederrena, ez? Ederrena guztiz. Hori beti martxan jartzen zarenean edo zein lan egiterako orduan, estimatzen dena eta eskertzen dena da, naiz eta are gehiago lanak zailak direnean, hau da, lehen urratsak direnean, ez direnean gai ezagunak izaten, edo Davidek oraintxe esan duen bezala, zailtasun asko dagoenean jendea topatzeko aurrera pausoiek emateko, bai konturatu garela azkenean jende askok arduratuta gaia interesgarria irudituta, pues bere aholkuak eman dizkigula eta bere parte hartzea izan dela guztiz ehunekoa, eta hor baditugu adibidez kostaldeko herri batzuk, adibidez aurretikan ere, dokumentalare egin aurretik ere, beste jardunaldi batzuk eta antolatzen ibili izan gara, eta jende batek parte hartu duen jende horrek, izugarrizko laguntza eskaini digu, eta, Amerikan oso eskertua gaude noski baita ere. Eta horrekin gelditzen gera, finean, laguntzeko prest dagoen jende guzti horri, musutruk lanean aritzeko adorea duen jende horri. Aizue, hemendik guk ere eskerrak eman bar dizkizuegu, guretzat hartutako tarteagatik, Bizilur eta Ondarroa 12.000 elkarteek ondu duten, elkarlanean ondu duten dokumentala ikusgai izango da, martxoaren 11an, alegia ostiral honetan, arratsaleko 7etan, Donostiako akuariumean, eta datorren martxoaren 21ean, astelenean, 8:30 Bilbon, Bilborrok egoitzan bertan, beraz, hemendik gure gonbitea, itsasoiko dokumentalaren informazioa ere, itsasoiko.eus webgunean baduzue, baina uste dute ondo azaldu dutela bai Davidek eta bai Nagorek dokumental honen muina, funtsa eta emozio guztia. Beraz, bikote mila esker, agurtu aurretik zerbait azpimarratu edo beste zerbait gehitu nahiko bazenuten oski, baliatu momentua, eta bestela ere, gozatu estrein horrekin. Bakarrik komentatzea sarrera debaldekua da, aforoa bete arte, así que jendea hurbildu daiela, areto potoloak hartu ditugula, baina gero baita ere, hori pasata, eragileren batek nahi baldin badu dokumentala bere herrira eramatea eta solo salditzo bat egitea eta inkluso horren inguruko hausnarketan nolabaiteko laguntza edo bideratzea, hor hemendik gure prestutasun osoa eta eskerrak zuei tartetxo honengatik. Nagore? Nik osotxo bat bakarrikat dokumentaletik pixkat eta da, ezakit bideoan eta, interneten bitartez entzuten eta ikusten gaituzue, nok ikusten zakezue Daviden atzekaldean dagoen kartel txiki bat, eta, egitasmoarekin batera, zigilu bat martxan jarri da, hain zuzen ere eguneko artisau arrantza bultatzen den zigilu bat, eta, iruditzen zait oso azpimarragarria dela jakindezan kontsumitzaileak, beraien herrietako arrandegietara joaten direnean, zigilu hori ikusten baldin badute, oso seinale ona dela, horrek esan nahiko badu, hain zuzen ere, beraien herrietan dauden artisau arrantzaleek eramandako arrainak izango dituztela arrandegi horietan. Eta beraz, zigilu hori horretarako dela, hain zuzen ere, kontsumitzailea jakin dezan, artisau arrantzan eta eguneko arrantzan, harrapatutako arrainak daudela salgai arrandegi horretan. Eta, gonbidatu, haiek erostera eta dastatzera, ze askotan, ez gira ateratzen, antxua berdela eta egaluzetik aratago, igual ez dakigu eta nola sukaldatu, edo nola, hori da, hoietara ez gaude dituak, orduan, animatu, eta hasi berriak dastatzen, eta ikusiko ez dute zenolako, aberastasuna daukagun Euskal Kostaldean arrainetatik hasi eta beste espezie askotara.
David, Nagore, orain bai, mila esker zuen denboragatik, eta esandakoa, joan dadila primeran estrenaldi hori, joan daitezela primeran bi estrenaldi horiek, eta izan daitezela gehiago, eta mendik ere gure deialdi hori ere luzatuko diegu, hainbat eragile eta erakundei, zuen herrietara, zuen hirietara, zuen hausnarketa guneetara ere dokumentalara man nahi baduzue, itxasoiko.eus webunean ere eurekin harremanetan jartzeko aukera baduzue, bestela bizilur edo ondarru 12.000 ere, badituzte beren komunikazio bideak ere. Orain bai, bikote, mila esker eta urrenera arte, izango gara harremanetan. Eskerrik asko. Aio. Eta gu bagoaz aurrera, Oinkari dantza talde eta Ika teatroaren elkarlanetik kaileratu kantu honekin egingo dugu esan da bezala aurrera eta musika giroan murgildu behar dugu gaur asteazkena izaki. Segituan, doinetatik haratago podcastean Iñaki Lasaetura eta bere gonbidatuaren kantuak entzuteko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Juan Luis Zabala idazlea gonbidatu dugu gaurko doinetatik haratago saiora. Dakizuen bezala, musikariak ez diren pertsonekin bildu eta haien lau abesti kutxunenen inguruan aritzen gara. Eta esan bezala gaurkoan Juan Luis Zabala gonbidatu dugu. Ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Juan Luis, beti galdetzen dugu, ia beti galdetzen dugu, ea kostatu zaizuen lau abestiak aukeratzea, eta uste du zure kasuan zalantzat baino gehiago izan dituzula. Bai, betiko alako kasuetan, beti pena ematen dizu, tortzen zaizkizu kantu asko burura, eta lau bakarrik aukeratu behar badituzu, azkenean pena ematen dizu beste asko kanpoan ustea. Eta baina bakizu kantu horiek, zure bizitzan importanteak izan direla, baina, personetan egin dudana da, burua etortzezkidan lehenengo laurak, hori etxek hartu eta aurrera egin horiekin. Uste dut, aukeraket hori asko egiten dutzula, bentsat horrela komentatzen duzute, beldurra delako ez zine aukeratu ezik eta zen kanpoan utzi, eta unean etorri den lauak aukeratzea, askotan izaten da erabaki ona, bentsat gustora geratuko zarelako egindako aukeraketarekin. Eta gero, ni konturatu naiz gainera, aukeraketa honetan, lau kantu direka bakoitza hizkuntza batean kantatua dago. Denetan dago ahotsa hori, ahotsi gabeko kantuare aukeratu nezakeen kasu batean, ze badauka kantauetako batek ero igoritzen dugu, badauka bertsio instrumentala oso polita gainera, baina nahiago izan eta ahotsarekin gehiago gustatzen zaizkit kantuak ahotsarekin. Ahotsarekin hasiko gara, gainera esan bezala lau abestiak lau hizkuntza desberdinetan aukeratu dituzu, eta okerrez naiz lehenengoa frantsesez da, Dominik Aren lozean aukeratu duzu. Bai. On l'entendait de loin,
loin s'écraser contre terre, écumé de colère d'être ainsi rejeté. Au pied de pauvres dunes, sur d'indignes rochers, lui pourtant si puissant, pourtant si volontaire. On courait sur les dunes et il apparaissait, et parfois il daignait nous couvrir d'écume. Un de ces jours bleu-gris où sa colère montait contre la terre et les humeurs de la lune, l'océan. Nik beti esaten dut, 80 aurrera musika entzuteari utzi niola, edo bintzat, ordura arte entzuten nuen bezala entzuteri, hau da, gauza berriak bilatu, diskoak erosi, aldizkarietan artikulak irakurri, irratia entzun, musikari jarraipen aktibo bat egiteari utzi nion, esan bezala, bera betzen da 80ean, edo, bueno, aspaldi, oso aspaldi. Eta nik Rem eta Nirvana eta danak ez ditut ezagutu sakon behintzat, ezagutu ditut, zeharka, tabernatan entzun da, edo irratian entzun da, tokatu zaidalako, eta bar, ez? Baina, bueno, tarteka zehozer berria ere bilatzen dut, eta gutxitan harrapatzen hau zerbait, ez? Eta Dominikaren kasuan, ez daki zergatik, oso gertukoa egin zait, eta askotan jo dut beraren gana, lan egin bitartean zerbait entzuteko aukera nuenean entzuteko, eta ez dakit oso gertukoa egin zait, eta bere kantuen artean hau aukeratu dut, ez dakit badaukalako misterio puntu bat edo, eta hitzak ere irakurri ditut, eta, nolabait, sugeritzen didate gaztetasunaren indarra eta rebeldiaren ikuspegi bat, ez dakit oso ondo esaten zergatik, baina Dominika gustatzen zait eta bere kantuen artean hau aukeratu du edo oso neurea sentitzen dudalako. Batzuetan hori gertatzen da musikarekin, ez? Gogoko dugun musikarekin edo gogoko izan dugun abesti batekin zaila dela azaltzea hitzez, naiz eta idazle izan edo kazetari edo zaila dela adieraztea zer sortzen digun, zeren ez du kaso ezer berezirik objektiboki esateko honengatik egin dit, baina alare klik bat bezala egiten dugula. Kasu honetan, niri etortzen zait burura, eta ez dakit, seguru asko Dominikak berak hau entzungo balo harritu litzateke behar bada, niri etortzen zait burura bere hitzak irakurrita eta baita kantu garen doinua bera entzunda ere, lehen esan dudana, gaztaroko rebeldia hori eta gauzak egiteko gogoa eta gauzak apurtzeko gogo hori, baina ez dakit oso ondo zergatik ere, eta horrekin lotzen dut. Horrek ere xarma dauka, ez jakiteak ere xarma badauka. Eta idazle batekin oso lasaldi hau egiteko aukera dugunean, ia beti aprobetxatzen dugu galdetzeko, gaina zuk aipatu duzu hitzetan fijatu zarela dela, idazle bat asko fijatzen da musika entzuten duenean hitzetan, edo Juan Luisek doinuari erreparatzen dio gehiago normalean? Kaso gehienetan doinua da, nik asko entzun dut musika inglesez, gutxiago frantsesez, eta espainolez entzun dudanean ere gehiago fijatu esan naiz musikarekin. Euskaraz entzundakoan behar bada gehiago reparatzen diote hitzei, baina normalean musika da unkitzen nauena, ez? Baina ja musikak unkitzen nauenean jakimina sortzen zait, eta beti izan dut joera pentsatzeko zer esango dute du, ez? Hainbeste liluratzen nuen musika honekin dijoan hitzak zer esaten du, zer? Bai. Gero askotan decepzioak izaten dira, beste batzutan ez. Gertatzen da, bai. Eta, Dominikaren kasuan ez dago decepziorik, nik uste dut bere kantuen hitzak ere oso poetikoak direla eta badutela kargarik ere. Bai, zalantzarik gabe,
bere hitzak poetikoak direla esan da, segulako oinona eman didazu bigarren abestiari paso emateko, zaukeratu zuen bigarren abestia Leonard Cohenen Queen Victoria da. Entzungo dugu eta segituan kontatuko diguzu zergatik aukeratu duzun. Queen Victoria, my father and all his tobacco loved you. I love you too in all your forms. The slim, unlovely virgin floating among German beers. The mean governess of the huge pink maps. The solitary mourner of a prince. Queen Victoria, I am cold and rainy. I am dirty as a glass roof in a train station. I feel like an empty cast iron exhibition. I want ornaments on everything because my love, she gone with other boys. Queen Victoria, do you have a punishment under the white lace? Will you be short with her? Make her read those little Bibles? Will you spank her with a mechanical corset? I want her pure as power. I want her skin slightly lustrous. Seguro asko inoiz entzun duan kanturik ez dakit tristeena edo ez dakit sakonena ez sakontasun filosofikoaren aldetik baizik putzu barruraino sartzen zaitun, ez? Doinuagatik gehien bat, ez? Gero, hitzetan, Leonard Cohenen kantu askotan gertatzen den bezala zaila da dena ulertzea, baina badaude oso esaldi poetiko indartsuak ere, ez? Konpartitutako bakardadarena adibidez, edo zientziaren, oinez nahiz goratzen oso modu esan, baina zientziaren kongresuak nolabait urratzen dituzten bakarlari horien kontua. Badago hori ez, esaldi bat esaten duena, nire aitak eta bere bizar guztiak maitatu zintuzten. Oso poetikoa da, oso misteriotsua da, eta doinua bezala hitzak ere ezin dira ulertu erabat edo ezin dira erabat hitzetara edo kontzeptuetara ekarri, baina arrasto bat duzten dute, ez? Ziur badagoela beste musikarekin bezala tesia bera egin duen jendea bere hitzak aztertzen eta 20 minutuko solasaldi baten Cohenen hitzak aztertzea eta horri buruz hitz egitea ere askotxo. Ez dakit Queen Victoria da izenburua, Victoria erreginari buruz hitz egiten du, nik uste erreginari buruz baino gehiago arek simbolizatzen duenari buruz hitz egiten duela eta hortik abiatuta ez dakit gizakiaren, ez dakit sakonetara sartzen dela edo horako zerbait, baina horiek nire interpretazioak dira. Doinua bera ere da oso hautsia eta tristea eta oso ez dakit nola esan, oso desatseginak kasik, ez? Eta ez dakit, Leonard Cohenen kantu asko dira tristeak, baina goxoak. Eta hau, zango nuke dela tristea, baina ez goxoa. Da tristea, baina urratu ba, ez? Eta, ez dakit, molde guztietetik kanpoko kantua egitzen zein neurri batean, eta... Eta, bitxikeria moduan, esango dizut, tara jarrita, behin Fermin Etxegoienek animatu nindun, berarekin batera, saiotxo bat egitera, kafe antzokian, Leonard Coheni buruzko kontzertu batean, Dr. Deseok intzituen Leonard Cohenen bertsioak, eta horretik atera ginen, eta Fermin Etxegoienek proposatu zidan, Leonard Cohenen kantu batzuen itzulpenak errezitatzeanik euskeraz, berak gitarra jotzen zuen bitartean.
Eta proposatu nizkion kantuen artean hau zegoen. Baina berak etzun hau nahi. Seguro asko esan dudan honegatik, ez? Molde guztietatik kanpoko kantua da, zaila da, eta hau txiengo zuen behar bada. Nore batean ulertu nuen Ferminen hori, Ferminen erabaki hori, baina ni segitzen dut kantu hau oso maitea izan. Oso maitea izan. Gaur ez daukagu Fermin gurekin saioan, beraz aprobetxatu dugu eta ekarri dugu Queen Victoria. Esan duzun bezala oso abesti ederra, sakona, iluntasun puntu horrekin aipatzen zenuen bezala, eta egia esan bezala, 20 minutu baino ordu erdi, 4 ordu gintezke Leonarkoen buruz hitz egiten, abesti honen inguruan hizketan asko dagoelako honi buruz hitz egiteko, baina 3. abestira pasako gara. Leonarkoen bezain ezaguna ez de artista batera, frantsesez entzun dugu lehenengo abestia, ingeles ez bigarrena, ze hizkuntzatan entzungo dugu 3. hau? Egia esan da ez dakit, arabiera izango dela pentsatzen dut. Nik Amial Murkuz ez dut ezagutzen, ez dut bere disko horiek entzun, eta bakarrik ezagutzen dut kantu honegatik. Eta kantu honetara iritsi nintzen Robert Wyatten bidez. Bai. Robert Wyatten disko batean badago kantu instrumental bat, eta da la Jamada Jamal edo. Bai. Ez dakit, uste esan nahi duela inork ez daki, edo lako zerbait, nado dinauz, edo lako zerbait, itzulita dago Robert Wyatten diskoan. Bai. Esan bezala, Robert Wyatten bertsio instrumentala egiten du, eta iruditzen zait, oso doinu hipnotikoa, bertsio instrumentala Robert Wyattena bikaina da, oso hipnotikoa, oso magikoa, ez dakit, zaila da hitzetan adieraztea. Bai. Olako pieza batek zer sentierazten dizun. Entzungo du aurrena, jendeari ere zer iradokitzen dion, eta jendea zerbait iradokitzen dion bitartean, segituan kontatuko diguzu, zuri zer iradokitzen dizun, eta gehiago sakonduko dugu abestia. أحد يعلم من الآتي في الدور غدا لا أحد يعلم من الآتي في الدور غدا سماء المخيم عابسة أحلامه مكتوبة على كل جدار أطفال المدينة يلهون Eta esan bezala, Robert Wyatten bertsio instrumentalen entzun da gero, hasi nintzen begiratzen interneten, ja ze doinu zan hau edo ze kantu zan edo, eta topo inun hori, Amal Murkuzen bertsio honek, pentsatzen berea dala kantua, baina ez daki seguru, pentsatzen eta labieraz kantatuta dagoela, baina ez daki seguru, eta hau eroso polita da, eta oso indartsua da, eta nahiago izan eta aukeratu, batetik nahiago dudalako ahotsarekin, nahiago ditu dalako kantuak ahotsarekin, nahiz eta esan bezala, Robert Wyatten bertsio instrumentala oso indartsua izan. Bai. Eta gainera horrela, honek okera eman dit, urrutiagoko ahots bat sartzea eta gainera emakume baten ahotsa sartzea, ez ezaguna hemen, oso ez ezaguna hemen, eta oso ezaguna baita niretzat, ez ezaguna niretzat. Egia esan bai ez, nola eskertzen den, Amial Murkuz bezalako musika berria ezagutza, zer beti izaten dugu denok ni barne, denetarik entzuten dugula, eta denetarik hori ez da sekula denetarik, dia bi hiru estilo, eta oso
oso mendebaldetik helduta demagunez, bai estatutuetatik, bai erresumo batutik, baina ez da hain desberdina entzuten duguna. Azpi estilok eta egongo dira, baina eskertzen da, radarretik kanpo daude musikariak deskubritzea eta askotan oso sorpresa atseginak eramaten ditugu. Bai, egia da, nik Amal Murkusen gana iritsi naiz Robert Bayaten bidez, hau da, oso gure esfera barrukoaren musikari baten bidez. Hemen gure artean, en fin, musikazale zirkulo batzuetan oso ezaguna den musikari baten bidez. Gero egia da, eta aitortu behar dut, honetan gelditu naizela, eta Amal Murkusen kantu gehiago, eta ez ditudala ezagutu honen bidez, eta ere gutxiago arabiera asko edo musika, ez? Eta gogoratzen ez adibidez, bain dela urte asko, Zarautzen Eremuak zinemaldi egiten zala, Eremu urriko hizkuntzetako pelikulak egitzen zituen zinemaldi bat, Koldo Izagirrek eta Mikel Erkiagak antolatzen zuten, beste. Gutxi iraun zuen, Angel Ertxondik ere parte hartzen zuen, antolakuntzan, uste dut. Eta Eremu urriko hizkuntzetako pelikulak ekartzen ziren. Bai. Goratzen naiz hori Afrikakoak, Kurdistangoak ere bai. Eta goratzen naiz, zinemaldi horren harira, nik kazetari moduan jo nintzen, eta erosi nula kurdurazko musikari baten zinta, ez? Bai. Eta pentsatu nuen, hasiko naiz kurdurazko musika entzuten da. Eta zinta hori entzuten nuen, da gustatu zitzaidan, baina hor gelditu zen bere ikerketa, ez? Bai. Eta kasu honetan ere hori da, Robert Bayaten bidez iritsi naiz Amal Murkusen gana, baina uste hor gelditu naiz. Hor gelditu da. Eta nik uste kostatu egiten zaigula, ez? Bai, kostatzen da. Azkenean oso gure kulturakoak gara eta identifikazio bat behar dugu beti gure kultura irakurketetan eta entzumenetan eta bar. Eta orduan... Eta esfortzu oso aktiboa eskatzen dure bilaketa egiteak eta... Oso zaila da, ez? Eta behar bada igual lotura pixka bat txiribuelta handia da, baina errefuxiatuekin hori gertatzen ari zaigu orain, ez? Errefuxiatu batzuekiko ez dugu sentitzen hainbesteko gertutasunik, eta hori ikusten ari gara, Ukrainaren kasuan, gertutasun handiagoa, lehendik ere harreman bat egondalako, neurri handi batean, baita ere gure bizimoduaren atzekoago direlako, eta nahi badugu edo nahi ez badugu hor gizatasunaren o gizaizararen ezaugarri bat hori da, ez? Deno bera gizakiak, deno kultura guztiak dira gizakiaren kulturak, denetan bilatu ditzakegu gure afinidadeak eta gure afektuak, baina gure kulturak, gure bagaje kulturalak asko mugatzen gaitu, eta zaila egiten zaigu identifikazio bat, edo afektu bat, edo gusto bat, edo placer bat bilatzea gure kulturatik urrun dauden kontuetan, ez? Alde horretatik, hemen ekarri eta Amal Murkus, eta gainera neurri batean horregatik ekarri dut, baina aitorturik neuk ere muga handia ditu dela, gero gauza edo ikerketa horietan edo bide horietan sakontzeko. Eta ez da muga, baina aukeratu duzun azken abestia gure esferakoa da, euskal musika da, eta Gorka Noa aukeratu duzu, zea beste aukeratu duzu? Bai, bertze batek ilan. Hau txikitan entzuten dituen txikitan Loyola herri irratiari esker, Franco bizi izan artean eta Loyolako herri irratiari esker gure etxean euskal musika asko entzuten zen. Entzuten ziren noski hirueleak, Lete Lagoa, Lertxundi. Entzuten zen Antiogon Balberde, entzuten zen, Estitxu ere bai, eta gari hartako Lourdes Iriondo, eta bar. Eta baita ere Gorka Kenner. Gaur egun ahaztua daukagu neurri batean zer izan zen Gorka Kenner, baina Gorka Kenner euskal munduan arrakasta handiko kantaria izan zen. Nik goratzen naiz bere kontzertu batera joan izana Azpeitiko Landeta auzoan eta jende pila bat, eta Segurako txaloak, eta bar. Eta gainera esango nuke disko ederrak egin zituela, Arabako kantuak berreskuratuz eta kantu berriak emanez, Morkurra Patrik sekulako arrakasta izan zuen. Eta
Ni guratzen ez kantu hau bereziki unkituta entzuten nuela, kontatzen dunagatik, bakardade oso gogor bat kontatzen du, amodioak maite duen pertsonak alde egiten dio, eta bakarrik gelditzen da, gainera bakarrik gelditzen da baserrian, landetxean, esango genuke, Dani Landarten hitzak dira. Eta bakardade hori, kasu honetan, Ipar Euskal Herriko landetxe batean irudikatzen dugun bakardade hori, oso bat zetorren ni garai hartan baserri askotan ikusten duen bakardadearekin, ez? Gaur egun baserriak askoz komunikatu daude, baina ni txikia nintzenean baserri asko oraindik ere hirigunetik urrun zeuden, oraindik ere endogamia handia zegoen baserri munduan, eta oso mundu tristea zan batzutan baserriarena zentzu horretan, ez? Oso mundu bakartia, eta Daniel Landarten hitz hauek bakardade hori oso ondo islatzen dute, gainera amodio min batekin, eta oso hitz ederrak dira, doinua ere oso polita da, eta kantu hau niri oso barrura iriste zitzaidan txikitan. Gero urte askotan entzun gabe egon nintzen, eta joain ere entzuten dudanean mundu hori ikartzen didate gogora oso modu, ez dakit, organikoan esango nuke, ez? Eta, oso maitea dut kante hau, eta gainera, irutu zait, berezkuratu beharko genukeela Gorka Norren garai, kantari garai hori. Bai, bigarren mail baten bezala geratu dela urteak pasata gero, edo zakit anztura hitzak gehiagizkoa den segurazio, baina bai pixka bat antzita geratu dela, eta Luis, hemen denbora egan pasatzen da. Ezakit nahita izan den, baina konturatzen bazara zuke aipatu duzu gauzetan abestiago itzan, tristura, bakardadea asko aipatu da, edo bintzat horren bueltan ibili gara apur bat, baina egia esan, tristurarik ez dago konbertsazionetan, plazer handia izan da zurekin egotea, oso kontu interesgarriak ezagutu ditugu, eta benetan, mila esker. Amodio ez dietan garbi batez, ene bihotza da zinez berotia, baina zori gaitzez, ari naiz nigarrez, zu ez zirelako zizanen, enia, zu ez zirelako zizanen, enia. Laborari seme eta eskualdun ere, zuzintu da maite bainan joan zare bertze batekin lan. Eni erran gabe, ta geroztik beti bihotza dut triste, ta geroztik beti bihotza dut triste. Eni erran zautan, maite ninduela, nik ere sinetxi enetako zela. Baina naidatu da, bertze batekilan, eta ni bakarri gelditu herrian. Aita eta ama xaharrak, zupazter xokuan, akituak dira eta otoitzezari. Gure etxaldea, errekaratkuan, beharko ginuke bizirik atxiki. Baina joan zira frantses batekilan, hiri ederrean egonen zirezten ikampaina zulan, takabalekilan, biziko naizilun uzkurta, erabe, biziko naizilun uzkurta, erabe. Ez dakit zer egin eta nola kontsola, arrun hostia dut barneko odola, ez bainuen uste joanen zinela, ni bakarrik utzi zarrotz bat bezala, ni bakarrik utzi zarrotz bat bezala.
ez dakit zer egin ta nola kontsola, arrun ostia dut barneko odola, ez bainuen uste joanen zinela, ni bakarrik utzi zarrotz bat, bezala, ni bakarrik utzi zarrotz bat, bezala. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. It's the schlei Dijunak da ez dijunak esan nahi, ezinak batzuk astuak ere bai, ez omen da gai. Aho arraro, aho zaila, aho zarripai, ez omen da gai, eo zeina. Arratsaleko 7:17 minutu entzuten ari zareten hau Maite Larburu da, eta entzuten ari zareten hau zuzenean entzuteko aukera izango duzue bihar osteguna Bilboko kafe antzokian arratsaleko 8:00 izango den kontzertuan. 8:00 da ez goiuri daukeria hainbeste kontzertu, hainbeste sarrera. Bai, aste honetan sarrerak zozkatu gabiltza eta nahastuta gabiltza. Bai, zuen Maite Larbururen kontzerturako zozketa horren garaiak nor zareten oraintxe jakingo dugu. 2 sarrera bikoitz ditugu eta galdera egin genizuen, ea zertzen Carlos Tarontxerrek jotze zuen instrumentua. Maite, barkatu? Azteko, jendea oso nahastuta ibili da, Bai? Bai? Zesan dute, kontrabajo jotzen duela Tarontxerrek? Denetarik. Batzuk kontrabajo. Baita aukeran etzegoen ere. Saxofoia, ez, aukeran etzegoena. Triangelua ez inor jarri. Baino ez triangelua ez inor jarri. Carlos Tarontxerrek klarinete baxua jotzen du. Maite Larbururekin, Carlos Arantzegi bateria, Maite Larburuk bera, denetarik pixka, baina bereziki gitarrarekin joaten da, biolinarekin, eta ez dakit egia esan oraintxe, azken biran ikusteko aukera ez dugulako izan, beste instrumenturik ere eramango ote duen, baina, gaitasunagatik eraman zitzaken nahi bezain beste Larburuk. Kontua da, biharko kontzertu hortarako 2 sarrera bikoitz ditugula zuentzat, eta Iñaki Lasa eturak egingo dituela, azken tongo salaketen ostean. Bai, nik ez dut irabazleirik aukeratuko berriro. Bai, arkakusio pikatu egiten da. Bai, batez ere Jon Lizitu gatza bazizkio. Arkakusio nenekin ez pikatu, Ikusten dut hemen Twitchen dagoela, beraz. Bai, beraz, sistema da, mezua bidali diguzuen arten, zuen izenak sartu ditugu kutsatxo hortan. Dona apeien iznietoko oparitu zigun kutsatxo horretan. Oparia da, oaztu egin zuen eta ez du erreskuratu. Edo lapurtu egin diogu. Lako zerbait. Baina, Dona, eskerrik asko. Hor izenak daude eta 2 izen atera bako dituzu. Unboxing egingo dut. Unboxing, hori da. Eta hementxe nahastuko dugu, eta 2 izen esan ez du, ezta? Hementxe nahastuko dugu, eta dut katuari, askuri egiten nahi dela. Ea, lehenengoa... Ez da ikusten, kamaran, ze egiten ari zaren. Atea dut. Eta lehenengoa, hementxe da, Regueiro Plazaola. Abildu Regueiro Plazaola. Regueiro Plazaola. A ber, Regueiro Plazaola, badakigu zure izena. Eta bigarrena, hementxe... Aitor Regueiro Plazaola. Aitor Regueiro Plazaola. Eta bigarrena? Eta bigarrena, Arrirairi 26. Ui. Hemen txikusi. Arrirairi 26. Ui, Arrira eta izango da, ez da? Eta Arrirairi 26-en Instagrameko izena da Arrijou. Arrijou. Ezin dugu ikusi... Ezagutzen duzu edo? Ui. A ber, oain berri rotongo esango dute? Bai, sentitzen dut.
Ezagutzen duzu? Bearekin jotzen dut, baina goizu. Bueno, Inigo Sánchez Lurbidek Euskal Herri osoa ezagutzen du, beraz. Esan ezin proiektu bateria jolea da, harri ira eta. Baina, eskubira dauka parte hartzeko berdin. Bai. Gainera, beti hartzen du parte eta azken aldian ez du sorte handirik izan, así que... Esan berriro mesedez irabazleen izenak, Iñaki? Aitor Regueiro Plaza Ola eta Harrirairi 26. Osando, Instagram bideoz mezu bat bidaliko dizuegu, eta gozatu. Eta ibili, bixi, eta storitxoren bat igotzen baduzu eta etiketetzen bagaituzue, gu posik. Bai, eta kroketan batzuk ekartze baituzue urrengo honen, jak. Hasta azken mantan. Ez ni honetan ondo atorkiu. Eta bihar esango dugu zein den gure asteontako beste zozketaren irabazle parea, ze bi zozketa bikoitz dauzkagu ostiralean, arratsaleko 7:00 Imanol Larzabal kulturetxean, Lugaritz kulturetxean izango den Vicente Martinezen kontzerturako, eta hortarako ere galdera errexamarra egin dizuegu, baina baten bat nahastuta ere badabil Instagramen ez pentsa. Galdera da, zein talderen abestiekin ondu du Vicentek diskoa? Eta 3 aukera jarri ditugu. Ruper Ordorika, Igelaren banda, ala Oskorri. Asmatzea bokazu, bestela, aserretingo. Gauzatxo bat esango dizuet. Gaur parte hartu duten guztiek asmatu dute. Aldera arratxa jarri genuen. Eta kaso gure urrengo gonbidatuentako norbaitek pistaren bat emango dizue. Oraindik ere galduta bazabiltzate. Baina Vicente Martinezen diskotik gu gaituzu Oskorri kantu aukeratu dugu, ze aita semeak kantu aukeratzeak txiste gehiago egiteko aukera ematen zigun. Segituan izango gara, sofa tarrekin. Bide batez, ez aserretu inor, Instagramik ez paduzu erabiltzen, hola, old style ere bagabiltza, WhatsAppez edo Telegramez erantzutea badauzkazue galderak. Esaiguzue, dagoeneko Maite Larbururenak zozkatu ditugu, baina Vicente Martinezek bere bakarkako ibilbide honetan diskoa ze talderen kantuekin ondu duen eta aukerak, hortxe dazkazue Ruper Ordorika, Igelaren banda, edota Oskorri, erantzun, eta bihar atxaldeko 4 eta 4 maite duten ostean, saio hasi bezain pronto, esango dugu nor diren garaiek, horrela zuen agenda estu eta egin behar bete diren hoietan, antola zaitezen ostiraleko kontzerturako. Keep calm and bigarren kafea. Korrikak eta naiz irratiak egineko akordioari esker, 22. korrikako petoa, naiz irratiaren bidez eskuratu ahal izango duzu modu azkar eta erraz batean. Sartu naiz irratiko webgunean eta egin klik bertan topatuko duzun banerrean. Laguntza 5 euro. Dirua korrikarentzat izango da osorik. Naizeko arpideduna bazara, eskatu zure petoa martxoaren 9 jasotako e-mailaren bidez. Naiz irratia, entzun, hitz egin.
Bueltan da Sofa taldea. 2 izeneko disko argitaratu eta 5 urtera, Sofakiden doinu berriak entzuteko parada izan dugu azken egunotan. Alegre Ergela izen palindromiko du abestia sareratu dute egunotan, Laister gurekin izango dugun Krispetak lan luzearen aurrerapen kantua. 5 urteotan aldaketak ere izan ditu Sofak, Imanol Sesmak taldea utzi eta Eloik ordezkatu du bateria astintzen. Eta Jonbe eta Kepak osatzen dute hirukoa. Azken biak ditugu gurekin gaurkoan. Math rock, post-rock, post-metal jarri nahi diozuen atzizkia Sofa taldearen rock instrumentalari. Baina kasu hortzekin, Sofa honetako Krispetak belarrekin dasatzekoak dira. Ongitori? Arratsaldeon. Asteko eta behin, jende zugin gugun galdera, Krispetak badu jada argitaratze data edo oraindik ezin da kontatu? Bai. Apiriak 8 ateakoa. Apiriak 8? Ia bete txo? Orduan. Bakiguna da gainera, 8 abestik osatuko dutela Krispetak, ez? Bai, hori da. Uste eta 10 grabatu genitula, bi kanpuan utzi genitun, eta bai, 8. Eta aurrerapen abestia, bai, aipatu dugun Alegre Ergela da, entzun dugu da, eta imaginatzen dut nien naizela izango lehenengo pertsona hau esaten, baina atentzioa ditu duna izan da, ahotsak inoiz baino protagonismo gehiago daukala, ez? Hor, fondotxoan dago, ez dago erabat hor, zitan, kontzertuetan eta ere ez mikrofonora, baina hitz egiten zenuten, edo oiuren bat, edo botatzen duen, ez da beti euneko instrumental izan den zerbait, baina instrumental bezala ez dautu zaituzte burun, sorpresatxo bat ere izan da hori. Bai, egia esan guretzako ere bai planteatu genuen momentuan, eta lantzen hasi ginen momentuan aurrera jotzea hotzakin sorpresa bat izan zen, eta bai, pixkat bai enfokatu deula, esan dezun bezala, instrumentu bat bezala, eskapa bat bezala, izango balit bezala, beste ez ahotza erdian, eta, hemengo, kantautoro batik egingo luken bezala, beste instrumentu bat. Bai, aurreko urte bukaeran edo Baobas Will Destroy Your Planet guionenan, oso estilo desberdina da, baina ahotsarekin ere berdina egiten zuten, ez? Instrumentu bat bezala erabili eta ez egotea hain lehen plano batean. Bai, hor Pako Lokorekin grabatu zuten, Baobabsek eta Inmar Oberetagoenak eta gogoan dut bai alaxe ipatzen zunez, iniz baino atzerago, eraman zutela ahotsa, autu bezala, gero egia da, Eimarrekin lasai hau izketan ere beste egun baten zen, igual akaso gehiegi ez, igual pasein atzea botatzen ahotsa, baina hola aposto hoxe zen, eta bai, instrumentu guztiei ere protagonismo gehiago eman, eta ahotsa etxedin izan ez, hain zentrala, eta hemen prozesua bestelakoa da, ez egotetik pixkanaka instrumentu bezala edo ahots hori txartatzen joatera, baina ez da egit horrek sortze prozesuan ere aldaketak sortu dituen, edo abestiaren amaieran beste kapa bat bezala benetan sartu den, edo nola egin duzuen prozesu hau? Pixkat, ahotsa nola sartu ideia asko gabe hasi ginen sartzen. Eta bai, gehien bat izan da aurrena musikain, eta gero ahotsa aurreago sartzia. Hola enfokatu dugu. Bai, kantak struktura eta inda zeuden, orduan asko bapatekotasuna izan da, etxean eta horretu eta igual hitz bat gustatzen zitzegun, hitz bat edo gauza batzukin, oihu batzukin hartu eta ostra hona da, eta gero tiraka eta tiraka lantzen jutea. Gero galetuko dugu estiraletik aldaketan nabarmenik egon den, ez den egon, nik untzat aurrapena beste hau entzun dakoan, kenduta hori ahotsarena, bestela oso bada jarraipen bat edo evoluzio bat egon daiteke, baina estiraletikan antzekoa da, baina bai galetu nahi duela, aipatu dugu Sesmak taldea utzizula, Eloik ordezkatu, ez da galetuko zer modu Eloirekin, zen noski ongi esango dezu, nola, esango dezu bestelatzen diskorik edo egongo, baina noski, hirukote bat zarete instrumentala gehien bat, bateria garrantzi handia dauka hor, eta bakigu bateri guztiak desberdinak dira, bateria goitza mundu bat dela, eta horrelako estilo baten hainbesteko garrantzia eukita, nola izan da zuentzako ere bai egokitze prozesu bat egongo zen, nolakoa izan da hau? Egia esan hasiera baten, Eloi sartu zanean, gehien bat sartu zan kantasarrak ikasten, ez? Eta, enfokatu genuen gehien bat, hori diskokua erreproduzitzea. Eta gero, egia da, beak bere gauzatxoak sartu ditula, eta hola.
Eta orduan, ez dakit. Egia esan disko berrirako nahiko naturala izan da. Lan desente jarri dio, lan desente indu, baina naturala izan da, hori bai. Gustatzegulako adrebesak izatea askotan. Bai, gainera, aipatu dezuen ez, bera sartu zanean abesti zaharrak ikasten jarri zen, orduan berak ere hartuko zuen puntutxoa zuen estrukturak edo struktura aldaketak eta guzti horrek ze joko egiten dituzuen, berak ere gero hortik hartzeko. Bai, sortez berare, retorzido edo, gustatzaio asko gustatzaizki gauza sinkopatuak eta gauza oso zaiak eta oso marzianoa jotzeitu, orduan, hortan, igual guretzako gehiagita da nabartzean. Eta hortan, ondo, idea berdina genezkan hortan. Beraz, esan dezakegu hori ez, taldekide aldaketa bat egon arren, estilo aldetikan eta, 5 urte ere mandirako abesti zahartatikan honetara, ez dago berez biziko estilo aldaketarik. Hombre, nik uste ahotsa sartziak ja desente aldatu da, ez? Taldean sonoridadia. Gero estilo aldaketa, ez dakit. Egia esan oso barruan sentitzen naiz hori esan alizateko, ez dakit. Guri bintzat, abesti bakarra entzun da, bintzat, nagari da sofa dela hor, rock gogorra da, baina dantzagarria da era berean, ez? Mugitzea eskatzen dizu edo mugitzeko aukera manten dizu, eta hau entzun da ere, estruktura guzti hori edo estilo hori mantentzen dela. Aldaketa noski, ahotsaren aipatu dugun bezala horrek atentzia ditzen dulako, baina bestela bai dela hori sofaren abesti bat. Bai, pixkat evoluzio naturala esango dugu dela ere bai. Lokalean sartu eta, igual gure buruai exigentzia maila pixkat igo eta beste puntutxo bat igotzeko autokritika lan bat bezala eta horrako zerbait zengo nuke, baina sofa izaten jarraitzen du. Eta aldaketa bai dagoela diskoaren izenan. Bat ditu zenioten enengoari, 2, eta horrengoan ez da 3 etorri. Krispetak etorri da. Hor badago historiaren batatzean? Nahiko garbi genekan 3 ez genura jarriko. Led Zeppelinek ere 3 bat zuelako, niri asko gustatzen diskua, eta zan berdi ezakit. Eta gero kantak entzuten eta horrela, kanta oso ezberdinak zidara, diskokoak eta horrela, etxeanotu zitzaiten, bakoitza zela, kanta ezberdina ezela, palomita ezberdina ezela, gazia bestia, gutxi inda bestia ezak izer, dana saltoka zetoztela ezela, eta hor izan zaba, krispetak izan behar du. Bona. Eta, aurrapena bestia, ipatu dugun zela, Alegre Ergela da. Hola esan da, nabaritzen da hitz-jokoa dena. Irakurritagian ez da konturatzen jendaz, dena elkarrekin eginda dago. Hasierakoa eta bukaerakoa maiuskulan, horrek ere pista bat ematen du. Baina hortxe ez, hitz-jokoa egin duzue. Alegre Ergelak. Alegre Ergela gara, edo gizartea, norbera, edo... Gero, esan nahi zabalekin pixkat jolazten zaiatu geha, eta gaur Instagramea igo deu letra, kantu honena, eta esan dezakeguna, eske pixkat pena mate egiten, dana kontatzea, baina jokua da. Hitz jokua da, interpretatu berdana, eta bi esan nahi ditu, badala letraren esan nahia, eta bestia da jokuaren esan nahia bezala. Eta esan nahi hori kontatu gabe, portadarako 3 ardi horiek pista bat ematen dute edo ez dute pista bat ematen? Parre egiten dute. Argazki jana pizkat kasualidadia izan zen. Junginan mendira argazki batzuk ateatzea eta derrepente harrapatu genitun 3 ardiak eta pun! Eta hola xe jundago portadan. Gainera zuei begira daude, pintzat argazkilariari begira gatu ziren. Ergelai begira pizkatu esan diteke. Atzera begira ere bagabiltza, periskopio hori gara entzuten eta, entzulari aukera handia ziogu eman, Alegre Ergela entzuteko, gero berriz ere entzuteko aukera izango dute, baina evoluzio naturala aipatu duzue, evoluzio naturala edo evoluzioa behintzat sonoridade aldetik ere gertatu da, edo behintzat lehenengo kantuarekin nabari da, beste norabait doin, ez dakit zeintzen helburua edo noruntz nahi zen duten abiatu,
bateria aldaketak nahi gabe ere sortzen du aldaketa bat, ez da, hiruko formatu batean are gehiago, baina 5 urte pasa dira eta bueno, bizitza asko aldatzen da, ez da egit sonoridade hortan ere, ez ote dagoen beste apostu bat edo. Bai, bueno, aurreko diskoa Txapekin grabatu genuen, Tolosan. Bonberenean estudian. Bai, Bonberenean. Eta bueno, pixka disko hau prestatu genunean, ikusita nola genekan, bueno, etxean maketatuta, eta hola, kapa asko eskaten kantak. Bueno, Eñautekin ja lan hain genuen aurreneko diskan, eta iruditze zitzaigun pertsona egokia, ez lan hau grabatzeko. Eta gaina, bueno, nola taldia esateun gustatzen zaion, eta etxetik gertu dakaun, bai, behakin junginan grabatzea. Eta Gaztain estudioetan Eñautekin aritu zarete, ez da egit, nolako izan da prozesu horik epaz, hirukoan ari zarete, baina hemen hiru musikari baino gehiago entzuten dira, kapak aipatu dituzue, badago ez, oinarritik aratago doan zerbait, edo erotu zarete dana batera gertazedin, ez dut uste? Ez, ondo juten da, gu azkenean bilatzeuna bajua eta bateria agarra guantantzeitean egotea bezala hor bila batea, eta gero gitarra jarritzara bere floriturak eta bere kapa guztiak hortikan. Eta bai, ez dakit, lana polite izan da Eñautekin ondo ulertu geha, eta bai, nahi genuenan ikusteet ondo plasmatu deula bentzak grabazio honetan. Ikusteet, bai, hemen saioan edukitugunak, edo hemendik kanpo musikarekin hitz egiterakoan, joan denen jendea Gaztain estudioetara Eñauten gana, ia denek edo denek aipatzen dute esan dezun bera hori. Oso ondo molatu gara. Segituan ulertu du zer nahi genuen, eta gero berak ere eman dizkigu pista batzuk edo ideia batzuk, baina jendeak esaten du beti, segituan ulertu gara. Zagit, ez? Zuek ere hori patzen duten, ez? Bai, esan guke sentsazio berdin aukideu. Batez ere gaina esango nuke, ahotsakin asko lagundu zigula. Guk igual ez genekan esperientzia eta hola, eta beak esan zuen, venga, sartu horrea eta azkar ingo deu. Eta egia esan goiz baten ingen dana, eta oso guztua. Azken finan ere, okerrez manaiz, Madeleinek ere Gaztain estudioetan grabatu zuen azkenekoa. Eta hor ere, estilo desberdinak dira, baina bereik ere jundira geroz eta hasierako ahots gutxi eukitzetikan, geroz eta ahots gehiago eukitzera. Eta hor ere agian, bazaten duten zuek pista bat, ikusteko Eñautek egin zezakena, edo hoien ez, oso gauza ezberdinak dira, eta ahotsaren jolasa dakoana Madeleinek desberdina da, zuena. Piskat desberdina dira, igual hauenak erdian enfokatuago daude, eta gurian beak garbi ikusizun izan bertzulaga gehiago, bai, eta doblatuta bezala bikoiztutako ahotsak eta horrela gehiago koralagoa bezala, eta beak garbi zekan, guk ez genekan, eta gero egurra mantzugune grabatzekoan hori egia zartzen. Venga, bere, abeste bat, Kantuak pista onak ematen ditut diskoari buruz, edo disko entzuten duenak apirilaren 8an. Topatuko ditu, aipatu duzen bezala, ez? Krispeta horiek gaziagoak, ingabeagoak, pixkat erre direnak, lapikoan edo mikroondasean. Hori topatuko du, edo kantuak uste duzue aurrerapen kantu honek erakusten duela dagoeneko zein den diskoaren kolorea edo? Bueno, hombre, kolore bat erakusteu. Egia da gero batzuk instrumentalak dira, beste batzuk ahotsa dakae, luzeran bai aldaketa desente daude, orduan atmosferikagoak, kaineroagoak, bai, egia esan, bai, referentzio bezala ondo dago, baina krispetak etorriko dira eta ezberdinak izango dira, bai. Ni bada galdera bat, pixkat, agian lekuz kanpota dena egon daitekena, baina talde instrumental bati beti galdetu nahi izan jo dana. Aipatu dugu guztiz kontatu gabe utzi dugun hitzjoko hori alegre ergelarekin. Nola jartzen dizkiozue abestiei izenburuak? Instrumentala eta izan da, azken finean abestietek letra baldin badauka, errexago da nondik heldu herri. Argi edukitzen dezue ze letra, ze izenburu jarri abestiei,
pixkat hausa ziristen dira, edo nolakoa da prozesu hau? Egia esan beti azkena erabakitze ditunak izenburua dira. Hori beti gertatu izan zaigu. Baina bai zai hueltak emate dizkio hula, ez? Bai, gaina hori, letra ez eukitzianak azkenian askatasuna emate dizu. Orduan, ez dakit, edo zein zentzazio, edo egun batian nola jaikizean, edo hori pixkat kantuan enfokatuta, ja planteatzea gazu izenburu bat. Bai, gure inguruko txorakeriak eta guri gertatu zaizkigun pasaizotatik eta horrela eta ditugu gehien normalean. Honetan diskontan igual pixkat ezberdin, baina balare saiatu gara divertigarriak izaten eta bai, deigarriak izaten izenburuak. Hemen ari gara, atzera entzuten eta berria entzuten, Joan etorri horretan. Apirian 8an diskoa dator, diskoarekin aurkezpenak, dagoeneko badauzkazue tokiak, lehenengo kontzertu esperotakoa izaten den hori, eta gero galdetuko dizuet, zenbat zarretik, zenbat berritik, ze topatuko du sofa zaleak, disko honek espero dugun bira honekin edo. Nahiz eta apirilak 8an aurkezten dugun diska, apirilak 1ean ja kontzertuak inaztegea. Bilabonan jotzen dugu Joseba Irazokikin, ustet? Ez da leharrez, aurrengo kontzertua Joseba Irazokikin jotzea. Eta bigarrena apirilak 2 Tolosan. Eta gero hortik aurrera naiz gehiagia akordatzen, baina egia bizkat lotzen hola kontzertuak. Bai, eta setlista bai oso airian dakago hendikan. Osea, ez dakit zein godeun. Bueno, horrek esan nahi du, nun aukeratu ere baduzuela eta kantuak sasoi xamar sentitzen dituzuela. Batzutan izaten da, ez? Ostras, duela 7 urte grabatutako kantura, ez diogu puntu hartzen, eta horrelako zalantza daudenean onerako izaten da, ez? Lekua egin behar kantu denei, eta denak nahiko sasoiko sentitzen dituzuela, eta aldi berean, kantu zaharroiek oraindik nahi dituzuela jo zuzenean, ez? Eta horrek sortzen dituelako borrokatxoa kantu berriekin eta. Ez dakit, zegoendik ez dira hasi zarrak ensaiatzen hor, ikusiko dugu gero ensaiatzen azte ganean baten bat gaizki da hone, edo ez? Igual konfiatuta gaude, uste dugu, 3 ensaiotan ateako ialata, a ber. Horrengo ensaioak dira mugatuta ez, baina zehaztuta gehien bat abesti berrietan ez, eta abestiek ondo rodatuta iristea, alik eta ondoen rodatuta iristea apirilak 1eko zuzeneko horretara. Bai, lehentasuna kanta berria eman digu. Bai, dudik gabe. Nik ez da presioa sartzearen, baina Joseba Irazoki izango da, nire uste apalean, oraintxe Euskal Herrian, sasoikoen dagoen bandetako bat, eta haren aurretik jotzeak, suposatzen du alako presiotxoa, ez? Motivazioare bai, baina... Eskerrak, etzela presioa sartzeko. Ez, baina... Ez da makala, Irazokiren aurretik izango Juri. Esan barren Durangoko azokatik, hori behin eta berriz errepikatu dezula. Bai, Durangoko azotik para bat aldiz aipatu dugu. Baina... Zorionez badira euskal talde asko sasoian, baina sasoiko dauden horietako bat behintzat, oso sasoiko daudenetakoa, bada GL eta tope dabiltza, beraz, hori motivazio bezala baliatu beharko duzu, eta... Horrela jumerko dugu motivazio gizartuta. Bigarren kontzertua berriz, apirilaren 2koa, etxean ulertzen dut, Bonberenean joko duzue. Etxean nola esatearren, Bonberenea ekintzaken zigiluarekin, eta aurreko diskoa bertan grabatuta aritu zaretelako, eta, bada ez, pixkate sofaren etxetako bat behintzat Bonberenea ez. Bai, beti teigu ilusio berezia Bonberenean jotzia, eta gaina rodeo eta hotxi farfaiakin joko dugu, justu koinziditzen dula behaiek bai diskoak atea dituela, eta bai, guztua eta goguakin, bertan jotzeko. Nik azkeneko sofa zuzenean ikusi nunean, Bonberenean ikusi nun. Bio Belgradorekin batera egindako kontzertu bat, abenduan, edo Gabon ingurua, edo Gabonak baino lehenago, edo inguru horretan zen. Eta, zinak, agian urrengoa ere, Bonberenak hori izango da. Espero. Bai. Ezken finean, Bonberena bada horrelako taldentzako, eta bai Bonberenea, bai gaztetxeak, edo horrelako leku txikiak, edo sofa erosoen dagoen lekua, edo bestelako aretoak, ez dakit, areto ertainak, da bada bat bestela, edo horrela ere hor eroso dago sofa, edo kamaloiak dira zentzu horretan.
Saiatzen gara eroso tokitan egoten, baina bai egia gara kontzertu berua gustatzezkigula. Eszenatioki bajuak, kontzertu beruak eta... Eta izerdia. Izan behar nuna, izerdia eta izerdi usaine. Hori da. Orain bai utziko zaituztegu, kantua behar bezala gozatzen, alegre ergela, apirilaren 8an osorik entzun gai sofaren disko berria, eta disko hori aurkezteko berriz ere gurera bideak egin eta instrumentuak heldu eta gurean aritu nahiko balute, gonbidapena luzatuta izango da, baina bitartean gu gonbidapena entzulari luzatu behar diogu, bila honan apirilaren batean izango direlako, apirilaren 2an Tolosan, Bonberenean, eta hortik aurrerako datak ere ezagutzen joango gara, diskoare hurbilago egon hala. Aizue bikote, mila esker, ez da gitinek behinik alderaren bazenuen, hasi nintzen agurtzen, baina... Agurtu... Pakea emango diogu, Juri? Bai. Mila esker bioi, izan dagoa, gonbiapena luzatuta dago, disko hori osorik aztertu eta odola zukutzeko prestere izango gara, eta joan dadila ondo, kontzertu horietan. Mila esker. Arratsaleko 5:48 minutu, sofa taldeko kideak agurtu eta oraindik azken minutu hauetan murgildu behar dugu bigarren kafean, naiz irratiaren sintonian zarete. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta azken minutuetan bidelagon izango duzuena, hause Hornet Coleman gaurko egunez jaio zen 1930 urtean Fort Worthen, Texasen. Gaur sarrean aipatu dugu bere gaitasun musikaletan eta bere bidetan zenolako aurrera pausoak eman zituen. Hainbat urtetan Charlie Parkerrekin, debertekin baterare izan zen, free jazza gerora etorriko zenaren oinarriak edo kokatu zituen horietako bat, berriztatzailea, saxofonista zoragarria, baina saxoa zaratago ere, hainbat eta hainbat instrumenturekin ere txoratu arazi ziguna. Eta hause hautatu dugu, New York is Now diskotik, eta zuzeneko lanuntatik, Dewey Redman, Jimmy Garrison eta Elvin Jones diramen berarekin ari direnak, Broadway Blues honekin murgilduko gara bigarren kafearen azken minutuetan. Baina albiste triste bat eman behar dizuegu. Hoain dela 2 hilabete bigarren kafean aritu ginen hitz egiten nola gizon bati Amerikako Estatu Batuetan txerri baten bihotza jarri zioten. 2 hilabete pasa dira eta hil eginda. Txerri transgeniko baten bihotza jaso zuen gizon hau. Esaten zuten mugarria izango zela zientzian eta medikuntzan albiste hau, ze izan ere gaur egun arazo larriena, transplantekin eta dagoen arazo larriena da, ez dagoela nahikoa bihotz, giza bihotz ez daudela, eta bazirudien mugarri izango zela, baina 2 hilabete pasa dira eta gizon honen osasunak okerrera egindu eta hil eginda. Hala ere, ez tristetzeko guztiz, adituek nabarmentu dute ebakuntza benetan mugarri izan zela,
eta etzela ebakuntza arrunt bat, eta bideo horretatik jarraituko dutela, eta badirudi, itxaron pentsu egoteko arrazoiak badauzkagula. Ez dakit ni jakin izan banu albiste txar bat altxabar genuen un blues bat aukeratuko, baina bluesaren kolore gris horretan murgiluko gara gaurko azken minutu hauetan esan da bezala. Aizue Hornetko Lemanen Broadway Blues honekin agurtuko dugu gaurko saioa, gaurko 354. Naiz irratitik, bigarren kafetik, Laister, lekukotzi barko digu, Arianeko lankidei, baina Iñaki lasaitura, datorren asteazkenera arte, agurtuko zaitugu. Asteazken arte. Zu Goiuri bihar, hementzara ez da. Bihar arte. Eskerrak, bihar arratsaldeko 4etan, hementsi izango gara, Goiuri, Oiana Maritorena eta 3 arratsaldeko 4etan plazar baduzue, hementxe, Naiz irratiaren sintonian. Izan ondo. Aio.
Calm and Bigarren Kafea.